Gaur Gaizka Sarasola dugu platoan, musikaria ogibidez, baina afizioz antzerkian dago murgilduta. Duela 25 urte, Mairu antzerki taldea sortu zuten, eta gaurkoan bere ibilbideari buruz arituko gara. Ongi etorri, Gaizka. Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi. Ongi? Lasai? Bai, oaintzen bai. Kamerak eta ez dizute molestatzen, ez dizute urduri jartzen. Bueno, kamerek ez. Normalean izaten da kameran atzen egoten da norbait, eta, bueno, kasu honetan hau niko diskreto da, eta ez da. Hori da. Plato da horretarako primerakoa, ez dago jendea horratzetik, teresa dago horra, baina beste txoko batean, beraz lasai. Niri hori ere lasaitzen dago. Eta pixkat aurkeztu zaitez, nortzara zu edo nola kokatzen zara artearen munduan? Ni txistularia naiz. Bale. Eta hola konsideratzen, ni txistularia eta musika irakaslea. Hori dut ogibide. Eta hortaz lan egitez gain, hortan ongi pasatzen dut. Eta gero hortaz gain, txistuak bere garaien eramin ninduen herriko dantza taldean, eta dantzan pixko bat ikertzera, eta gero dantzak ere eraman ninduen nolabat ere antzerkira, eta gaur egun ofizioz aparte afizio horik handiena igual antzerkia dut, eta hor antzerkian egiten naiz, bai idazten, eta bai obrak sortzen, eta antzerkien munduan. Beraz, bete-betean zaude artearen munduan murgilduta, ez? Azkenean, adarra asko ukitzen dituzu, bai musika, dantza, antzerkia. Bai, idazketare bai, antzerkia idazten dutelakoz, eta idaztare gustatzen zait, eta bai, egiarran sorkuntzan inguruan edo aritzea gustatzen zait, eta hortan buru-belarri biltzen naiz. Eta txikitatik izan duzu horrelako gustua artearekiko, edo izan zen horrela momentu bat zure bizitzan non, ez dakit, ikusi zenuen hor argia? Bueno, ez dut uste inoiz ikusi dutenik artean ere, umetatik bai erakarri naute, bai musikak, bai irakurtza gustatzen zitzaidan haunitz, eta hor kezka horiek bai izan ditut beti, baina ez normalen ez duzu ez nuen bide pentsatuta horretara dedikatu niko nintzenik, edo hori izango zenikan ere ahonditako zerbait, baizik eta txikitatik irrikak eta kezkak azaltzen dituzu, eta gustatzen zaizkizun gauza dire, eta horren inguruan mugitzen zara. Eta hemen zuertatu zen beraz momentu hori musika edo txistua zure ogibide bihurtu zenaren momentu hori? Hori bihurtu zen, batez ere bertze ikasketa batzuk ere hasi nituen unibertsitatean, eta agian horietan abilago edo arituago edo gehiago saiatu balizan banintz, igual bertze ofizio horretara ez, geologia ikasten hasi nintzen, eta igual gaur egun geologo izango nintzake. Baina gero ikasketetan ere ez nintzen gehiagei moldatu, edo nire burua etzagon horretan, eta musikarekin segitzen nuen, konserbatorian segitzen nuen, eta azkenean erabaki nuen erabat konserbatorioako ikasketei buru belarri ekitea, eta nire burua, nire etorkizuneko ofizioa pensatu nuen garai horretan, txistu irakaslea izaten altzela, eta horretan segitzen dut. Hor ikusten zinen hobeki edo ikusten zenuen zure burua hor? Hor ikusten nuen ere burua hobekiago. Geologia arloan baino ikusten nuen txistuarekin eta musikarekin. Harriak eta ez zenizuen hainbeste gustoko? Harriak ere beti interesanteak dira, eta gustatzen zait oraindik begiratzea, baina ez da interesa edukitzea, baizik eta gero sakondu behar duzu, eta kasu horretan ez nuen hainbertze sakontzen, eta txistuarena pasionalagoa zen, pasionalagoa, erresagoa sortatzen zitzaidan, eta hortik jo nuen, eta nik uste musikatik jotzea, gero baitere egin duela, nolapait ere antzerkira, dantzara, abanikoa irekitzea, eta mundu honetan nolapait ere murgiltzea. Eta non ikasi zenuen, ze kontserbatorietan, Iruñekoan edo? Ez, Donostin ikasi. Musikenen? Edo ez existitzen? Ni pixko zerregoan ez, musiken orduan ez zegoen. Orduan zegoen 76ko plana deitzen den bat, eta Donostiko konserbatorioan ikasi nuen bai. Horrein badirudi daukala fama ez, hor musiken Donosti aldean? Bai,
famaz, bai, ospe badu, kanpotik jendea etortzen da, bueno, akizu nola dien gauza hauek, eraikitzen dire eraikin txukunak, ekartzen dire irakasleak prestigio dunak, dirua inbertitzen da, eta, bueno, ez dakite garrantzia martxa dagoen orain, baina, bueno, nik hortik, bueno, aspaldi joan nintzen konservatoriokoak autu nuen, eta, bueno, egiaran ez dut orengo konservatoriokoa gehiagi segitzen. Eta nola hartu zuten etxean, esan zenienean, bueno, pues, ikasketa hauek geologia edo ez da nire gauza, ni nahiago dut musika. Ze batzutan zaila, ez, egiten da hori? Ba, niri kostazitzaidan haunitz, erabaki hartzea, kostazitzaidan haunitz ere bai beraiei erratea. Eta nik uste dut beraiek ere niko kezkaz hartu izan entzutela, baina, bueno, beti, bueno, onartu zuten ere erabakia, eta, bueno, eta uste dut ez direla, bueno, zoriontsu ikusi izan naute, eta, bueno, nik uste dut beraiek kontendo dela, baina pentsatzen dut bere garaian niko kezkaz ere biziko zutela. Orain, nola ikusten duzu evoluzioa? Orain, zuk uste gazteria errezago duela? Horrelako bide bat edo hartzeko, sozialki uste duzu ez dakit garrantzi gehiago ematen zaiola arteari orokorrean, edo jarraitzen dugula bigarren mailako zerbait bezala ikusten? Nik uste dut, igual baloratua, igual baloratuagoa dago. Nik uste dut hortikan ogibide bat lortzea gero eta zailagoa dutela oraingo gazteek. Musikaren kasuan konserbatoriora pauso egitea gaur egun leno baino gazteago erabaki beharra dute, ja 13 urtetan ja hasi behar dire ja pixka zentratzen horretara. Gero hortikan musika eskoletan irakaslea izatea gero eta zailago da. Nik uste dut, ogibidea lortzea gero eta zailago dutela. Nahiz eta prestigio aldetikan edo, bueno, onartua dagoen edo, ikasi nahi duzu, ikasi nahi duzuna, eta hori nik uste dut gero ogibidea hortikan ateratzea nik uste dut gero eta komplikatuago dutela edo uste dut, baina, bueno. Eta ikusten duzu ezberdintasuna adibidez musika eta antzerkiaren artean, diot horretan, ofizialtasun edo ogibidetzat hartzen duzunean, ez? Ze badirudi igual musika bai existitzen da ezakit musikologia, ez? Edo kontserbatorio, badago kontserbatorioa hemen Iruñean, ez? Gero, adibidez, antzerkiaren kasuan ez dago eskola ofizial bat, ez? Nafarroko antzerki eskola edo Gainontzeko eskolan ez dizute ematen horrelako titulorik bukatzerakoan, ez? Orduan, zer nolako ezberdintasunak ikusten dituzu edo nola ikusten duzu egoera? Bai, ofizialtasun aldetikan, musika aldetikan erresago da. Antzerki munduan ikusten dut komplikatuagoa dutela. Baina gero egiaran ere ez dakit. Gizarte honek eraunten duen martxarekin eta nahiz eta prestigio baduen, norabidea ez badugu haunitz aldatzen ikusten dut niko komplikatua epe luzera bietan jende haunitz aritzea eta hortikan hori bere ogibidea bihurtzea. Nik benpin nola ikusten dut, gero eta komplikatuagoa dela. Eta zu noiz, bai planteatu duzu adibidez antzerkiaren kasuan profesionalki edo horretan sartzea, edo nahiago duzu afizio moduan euki eta listo? Nik ikusten dutena da, iruditzen zaitena da, bertze ogibide bat izan da, antzerkian egiten dutena da, nik egiten egin nahi dudana. Eta ez diot inongo mugari jartzen, ez dugu begiratzen taldean ea sortzen duguna hori salgarria den, jende honiz mugituko duen, emanaldiak lortu behar dituzun, askea gera momentu bakoitzan sortu nahi duguna sortzeko, gure gabeziekin eta gure ahalmen teknikoekin, gure muga guztiekin, baina librea gera. Eta ikusten du hori ofizio dutenek edo produktua saldu behar dutenek hori alde horretatik komplikatuago dutela. Ni momentuz horrela libreago sentitzen nahi sortzeko duan. Mairu taldea ditzen da, ez? Bai, gure taldea Mairu da. Eta zu zuzendaria zara edo ze rol edo dituzue, jerarkia bat dago edo nola? Ez dugu rolikan. Hortu ningu ditu, 25 urte sortu ginela. Eta beti izan gera, lagun talde bat eta ez dugu rol berezirik taldean.
bai da egia da, nik sortzen dituela testuak, normalean, azkeneko urte luze hauetan nik sortzen ditut testuak, eta, bueno, zuzendaritza lan batzutan aritzen ez, bertzatzutan taldean aritzen gara, orduan, bueno, ez dut rol berezirik, bueno, taldekidea bat naiz, eta igual idazten dutenez, igual pixko bat, dramaturgia edo da? Ez, bueno, taldearen karrotik tiratzen duena pixka bat gehiago ni naiz, baina, bueno, batzela talde bat gera. Eta adibidez idazterakoan zertan inspiratzen zara edo zerk inspiratzen zaitu? Osea, egunerokotasuneko gizarteko asuntoren bat edo fantasia gehiago edo... Zaila definitzea. Normalean sortzerakoan eragiten dizute inguruan ikusten dituzun gauzak. Eta nik uste dut guk bai idazten duguna gure inguruan, gure komunitatean neko kokatua dagoela horrek. Eta gainera, eneko gauza lokaleran hasten zenean, gero egiaren lortzen duzu unibertsaltasun batera edo ailetzea, ez? Azkenien gai konkretuek eramaten gaituzte bertze gai abstraktuago batzuk lantzera ere bai, ez? Eta, bueno, pixko hortik handa. Errealitatean oinarritzen naiz, gara, baina beti ere pentsatuz fikzio bat eraman behar dugula, eta orduan, neko modu surrealista eta fantasioso batzen ere bai jokatzen dugu. Duela gutxi Nafarroko Antzerki Eskolan ibili zineten, hori zuen azkeneko obra izan zen, edo... Bai, azkenekoakin, hori Intxaurrantzez lana sortu genuen 2022an estrenatu genuen, UEMaren beka baten bidez, pixko eta arnazgunea zuen gai, eta, bueno, plantatu genuen, hori da, herri txiki batetan sortzen aldeen arazo bat, baina, bueno, modu metaforiko batean. Eta nortzu zineten hor lanean? Horra ginen 6 taldekide antzezten, eta gero baitugu argiteknikari bat eta soinu teknikariak horiek bai ez dira taldekideak, baina azkeniko urtetan bereekin lan egiten dugu, eta hola, 8 ginen lagun ginen bai. Eta nolako harremanak edo sortzen dira azkenean horrelako talde batean, ez? Ari zaretela hor elkarlanean, gero eszenatokian, asko konpartitzen da, imaginatzen dut? Bai, gero gure kasuan ere, sorgeraren niko kurioso izan zen, hau sortu zen eskualdean orduan gazteago ginen, duela 25 urte, eta gazteek euskaraz aisialdia, eta olako kezka bat zegoen euskara mankomunitatean, eta sortu zuten olako gorputza adierazpen eta antzerki ikastaro labur bat. Eta horra apuntatu ginen pilaka gazte, pilaka. Bai, Bai, baina gero egiten joten ginen 6. Gertatzen da. Gertatzen da. Eta, hortikan azkenean lauk edo erabaki genuen obra bat sortzea, eta segitu nahi dugu antzerkia egiten segitu nahi genuen, eta hori izan zen taldearen abia puntua, ez? Eta hortikan, gero jende gehiago zen, kontua da denak lagunak garela, aspaldiko ezagunak eta lagunak garela. Gure harremana, lehenotikan orainera ez da gehiagi aldatu. Lehenoko lagunak gara, herriko ezagunak edo batzuk, eta harreman polita dugu, baina beti izan dugu harreman bat, eta egia erran antzerkiak gero harreman horiek estutzen ditu, ez. Eta gero adibidez, zerbait idazterakoan, imaginatzen dut orain, ez, 25 urte eta gero, ez, baina hasiera batean, ez, zerbait idatzi eta hori konpartitzean, ez eta lagunak izan, ez zintuen horrela, ezagit, nervioso jartzen edo ezagit. Ze oso intimo izaten da askotan, ez? Bai. Bintzat horrela ikusi izan dut. Bai, kontua da, ez dakit sorte izan dut hasieratik, lehenengo bi obrak ez ziren guk idatziak, Bale. Izan ziren itzulpenak, batzuk itzuli genitun, eta gainera gogoratzen du lemiziokoekin, lemizko obra, orduan Fernando Arrabalen trizikloa euskaratu genuen. Eta eskine genuen, eta joan ginen emanaldi batera, eta Bilbon, eta ginen arro. Claro. Eta hango antolatzaileak egin gero bazkaldu genuen, eta kritika zorrotza egin zigun, eta ongi egin ez egon. Eta erraten zuen, Arrabal ongi, baina ez ginela bat, sinesgarriak Arrabalen obra bat antzezten, eta behar genitula
gure kezkak eta gure nahiak azaleratu, eta ez Fernando Arrabalen obra bat, eta bueno, hortik gaina siginaia pentsatzen, igual guk idatzi beharko genituzkela, ez, eta hurrengo lan bat izan zen monologoak egin genituen, solasak, bakoitzak idazten zuen berea, eta bueno, hori bai agiz personala zen, baina idatzen nuena, eta ikusten nuen taldekidei gustatzen zitzaila, ez, orduan normalean nahiko konfiantzaz egin izan dut idatzi eta orkestea, ez dut urduritasunez hartu izan. Eta adibidez, monologo bat egitea, ez, edo antzerkia ez da berdina, ez, monologo bat frogatu duzuen noizbait horrelako formatu bat, edo beti izan da antzoki baterako prestatuta dagoen zerbait? Monologoak egin genituen, baina ez ziren gaur egungo formatoko monologo, stand-upeko formatu ez zen, personai bakarra eta antzesten zuen. Kaso horretik zen bakasolaza, ez formatu horretan. Eta bertzea formatu hori ez dugu, niri benpien enau erakatzen eta ez dugu inoiz planteatu lantzea. Eta orain zaudete beste zerbait prestatzen edo jarraitzen duzue azkenengo obra horrekin? Orain jarraitzen dugu azkeneko honekin, abenduan egin dugu kolaborazio bat ere Eldet Siluet dantza taldearekin. Beitu, karo zuen zonaldekoak? Herrikoak bertakoak eta laguna dire, eta bereekin egin dugu dantza garaikida eta antzerkia uztartuz olako emanaldi bat sortu genuen eta eman genuen hori. Eta orain bitartean segituko dugu intxaurra antzezlanekin pixka bat, eta segurazkin hasiko era horrengo obra bat prestatzen. Horrela egiten zuen normalean, urtero zerbait sortu edo, 2 urtetara edo? Bai, urte bat baino gehiago izaten da, eta hori azkeneko urteak, ez, urte hauetan ere, ez denez gure ofizioa ere ez, sortzen da familia, konziliazioa, umeak izan, ez izan, eta izan genituen urte batzuk, sortze aldetikan, nahiko urte batzuk ez gununa gauza hondirikan sortu, ez gununa deus sortu, baina elkarte edo talde bezala segitu funtzionatzen, duela 20 urte hasi ginelako zere bai herrian, olako ziklo txiki bat antolatzen, ez? Abitu. Antzerkian inguruko ziklo txiki bat, 3-4 emanaldiko zikloak, eta orduan ez eta guk ez sortu, benpin taldeak dinamika hori eduki du, ez? Eta horrek eduki du, taldea bizirik egotea hainbatze urtez. Eta behin ja umeak ozkortu, fasa aldaketarekin, orain hasi gera berriz ere, ekin genion berriz ere antzerki lanak sortzeari. Eta normalean nahiko lasai hartzen ditugu sortze lan berriak. Normalean 2 urte eta erdi erabiltzen ditugu. Karo, egin presiorik gabe egiten duzunean, ez? Baita ere gauzak suertatzen dira, ez? Batzutan, antzerkilaritza, dramaturgia edo, ogibide dutenekin hitz egiterakoan, ez? Gertatzen da askotan, hori beste lan bat dutela eta orduan inspirazioa igual edo ez dutela aurkitzen, orduan, geratzen dira hor, ze egin beste lana utzi ezagizar, baina egian zure kasuan zure ogibidea argi duzu musika, eta hau presiorik gabe hartzen duzunean, gauzak suertatzen dira, ez? Hori da, joaten dira suertatzen baduzu denbora etortzen zaizkizun ideiak, irudiak, hor pilatzeko, ganbaran gordetzeko, eta azkenin joaten dira bere informatzen, eta aletzen da momentua, horrekin testu bat sortzen duzuna, testu hori taldean aurkezten duzuna, eta erraten dugu, testu honekin zer antzinera, da bai, eta ditugu hartzen dugu, ez dugu, hemendik urte erdira egingo dugu, eta azten gara pixkanaka testua lantzen. Eta baduzue, finkotasun bat adibidez, asteazkenero geratuko gara ezagiten txaiatzeko edo ez? Sortzerako orduan, normalen aste bukaeratan lan egiten dugu guk. Igandeak, larun batea igandeak erabiltzen ditugu. Eta normalean lan berri batekin asterakoan, azten gara hilabetean 2 egun gelditzen, poliki, eta gero ja data horbiltzen ari dela, azkenen data finkatzen dugunean, azten gara intenside egin. Edo baten batzuk gehien eskunak irakasleak gara, orduan opor garaietan ere igual intensidade gehixoekin lan egin, baina ez dugu beti funtzio, mekanikoki berdin jokatzen, baina esko gure martxa hola da, hasi poliki gerturatzen hasi obrara, eta gero azkenean martxa gehiago jarri. Eta zenbat urterekin hasi zineten konpainia, gutxi gora bera?
hasi ginenean nik izango nituen 25 urte. Eske, orain ez, komentatzen da ez, badagoela behar bat, ez, hor, badago urte tarte batzuk, ez ama 4, 25 edo 30 urte bitarte hori, ez, jendea ez dela antzerkira joaten, ez, gazteria ez dela antzerkira joaten, ez. Eta adibidez, musika kontzertuetara, igual bai gehiago, ez, baina horrela dantza edo antzerki ikuskizunetara igual ez hainbeste, ez. Zer egin beharko litzateke edo, egin hori sortzeko? Auskalo. Jakingo ba, no? Egan nireneko antzerkira do. Bueno, gauz gehienetara ikusten dut kuriosiade gutxi, ikusten dut gazte jendengan. Eta horrek bai kezkatzen du. Pentsatzen dut ere bai, gure garaitik desberdina, baute informazio pila, baute telefonoan baute mundu bat. Eta beraien mundua sortzen aldute, eta orduan badakolako arrakala bat, ez dakiten nik nola moldatzen alden egia egan, zaila. Eta ez dut uste izan behar dinik, bilatu dugu formula sekretu bat, lortu behar ditugu gazteak engantzatzen. Normalen guk pentsatzen ditugun gauza, beraiek gero ez diote funtzionatzen. Orduan da, guk egin eta beraiek, urbilduko diren ezbait, edo ezbait urbiltzen da igual ez dugulako merezi, baina, ailetuko dire beraiek ere, pentsatzen dute, ez dakit, edo sortuko dute beraiek. Claro, hori baita ere. Sortuko dute beraiek, eta igual orain ez dute ikusten antzerkian deus interesgarririk beraiek sortzeko, beraientzako ez da tresna egokia, baina, euskalo, ez dakit, nik uste dut nozbait egingo dutela, nik uste dut antzerkia tresna egitz interesgarria dela, eta nik uste dut segituko dula, luzaron ere. Zure kasuan zerke engantzatu zintuen, osea, antzerkia deskubritzerakoan, ez? Nola izan zen, gustoko dut edo hau niretzat interesgarria da, zer izan zen? Ez dakit nola esplikatu, da, bai izan zen gogoratzen dut hori, Ander Lipusen bakarrizketa bat, beran ikusi nuna, eta erran, minutu bakarra uste dut izena dula, ikusi nuna hori, eta erran, joder. Engantzatu zen, hau. Ander Lipus ere interesgarria da bera. Ba, eta testua, eta ostras. Eta egun horretan tabernan ginen edepila, eta bera hola, eta ostias, hau. Honek merezi du. Eta gero hortik aparte nik uste dut antzerkiak ematen dizula jendeari zuzenean interpelatzeko aukera hori, ez? Eta hori gustatzen zait. Eta zure ustez, antzerkia izan behar da gizartearekiko konprometitua? Edo izan daiteke entretenimendu hutsa, edo existitzen da entretenimendu hutsa? Ba, existitzen da, ez da nire interesatzen zaidana, berez, nik uste dut, eta ez dakit horrek zenbat irauten aldun, edo entretenimentua bilatzen aldituzu mila modutela. Nik uste dut protesta egiteko zerbait aldarrikatzeko, edo zerbaiten kontra solasteko motibo hori baldin badean, antzerkiak iraungo dula, nolabait ere antzerkian izango dela hori. Nik uste dut horretako dela baliagarriena. Eta musika taldeak ere izan dituzu, ez? Zure bizitzan? Ni partaide bezala, taldeak ez, gehiago aritu nahi, ez, taldean ez, gehiago aritu nahi, musika txistulari izan da, musika tradizionala gustatu zait, beti, Xeberrekiziare lagun izan dut, umetatik, eta gero elkarrekin izan ditu disko pare bat, eta musika tradizionala, baina bertze batzuk jorratuz eta sakonduz zibil izan du naiz, eritxu izan du naiz, eta egin izan dut improvisazioak bertze jende batekin, eta holako gauza bai. Baina taldeak sortu berez ez. Ez. Eta zen nahiago zu aukeratu baldin baduzu bat, edo bestea, antzerkia edo musika, zein aukeratuko zenuke? Nuke aukeratuko. Ez nuke aukeratuko bat edo bertze. Egia da gaur egune antzerkirak gehigotitzen dutela batez ere interpelatzeko horretan, eta igual niretzako errexeagoa da kezka politiko, sozial horiek antzerkiaren bidez plazaratzea musikaren bidez baino. Musikare tresna politiko potente izaten alda. Nik gehiago titzen dut antzerkira. Baina antzerkian ere bai musikari garrantzia ematen digu, soinu espazioari garrantzia ematen digu, eta orduan
ez dut gure antzerkiak ez dire musikari gabekoak edo uste dut importantela idazterako orduan musikari garrantzia ematen diot, bilatzen ditut. Pentsatzen duzu? Bai, bilatzen ditut testuetan bai soinuetan pentsatzen dut, bai, presente dituz soinuak eta musikak eta ambienteak, eta idazterako orduan ere personaiak sortzerako orduan musikak bilatzen ditut, nik horiek adituz modu batera uste dutrakoz nahi idazketan, ere azken finean personaiei bilatzen dieta ibilera bat, arnaz bat, izaera bat, solasteko modu bat eta hortarako musika baliagarri izaten zait. Odun ez nuke aukeratuko, baina bueno, gehiago titzen dut uste dut antzerkitikan, zentzu horretan, baina musikare presente dut. Tresna bezala ere erabiltzen duzu, orduan musika sortzerakoan. Eta biak uztartu, adibidez antzerkiren bat sortu eta zure musika ere horretan edo erabili? Hori noiz baita egin duzu? Egin izan dugu, bai. Edo duela urte batzuk ere bertze herriko dantza taldeekin ere egin genuen antzerki emanaldi bat, horretan dantzariek gorpuzten zuten, gure antzerki taldekoek ahotsa jartzen zituzten, baina deklamatzen zituzten horrepat ere, eta ni eta bertze lagun bat aitzen egin musika zuzenean jautzen orduan. Antzerkia eta musika uztartu izan ditugu eta segituko dut, pensatzen dut. Eta adibidez, formakuntza aldetik, lehen aipatu dugu pixka bat, baina uste duzu garrantzitsua dela jendeak formakuntza bat izatea arte eszenikoetan, zu musikan izan zenuen bezala, aktore bat antzerki formakuntza, dantzari bat, edo uste duzu praktikak edo ematen dizula baita ere formakuntza hori? Praktikak ere ematen dizu, lehenagotik badalimazu formakuntza bat eta beti hobe, ez? Zenbat eta jende gehiagokin lan egiten duzun, zenbat eta jende gehiago ongatik ikasten alduzun, beti hobe da. Formakuntza edukitzea aukera balimazu honitzez hobe. Guk ez dugu aukera hori ez dugu izan. Izan genuen asean tailer batzuk, gero aritu gara gu, gero baditugu lagunak, hemen egon zela Manix Futs eta Ximun Futs, Lipusekin izan ditu tailer batzuk, balimazu aukera, gero eta zenbat ez hobe, eta batek argi balimadu antzerkia egin nahi duna, formatzeko aukera balimadu honitzez hobe. Horrek ez du eran formakuntzak dena ematen duzunika, baina balimaduzu honitzez hobe. Zer, adibidez, hemen Iruñean badago batxilergo eszeniko bat, ez? Printzipioz, batxilergo eszenikoa izan barko luke musika, dantza eta antzerkia, baina, ofizialtasuna, lehen aipatu dugun hori, musikak daukanez bakarrik, ez? Musikologoak daude, antzerki eta musika eta, jatantzaia ez dago, ez, ematen. Orduan, horrelako asuntoak nola konpondu daitezke, ez? Zer nola, ez, gizarte... Administrazioaren pasatzen gauzak nola moldatu ez dakit nik mia. Baina egin presio soziala egin marko litzateke, ez? Zer, adibidez, ez dakit, arte eszenikoetan gaudenak, ez dakit, gatzi bat egiten baldin badugu, eta eskatuz, formatua dagoen zerain, existitzen dira, ez? Antzerkian, dantzan, formakuntza duten pertsonak, igual leheno ez ziren existitzen, eta horregatik ez zegoen plaza edo hori, baina orain badago, ez? Orduan, eta bestela zenbat urte, ez? Adibidez, Alaitz eszenikoko batxilergoa ematen duen zera, 15 urte darama eszenikoa ematen, bakarrik musikologoekin. Ja. Eta horrelakoak nola aldatu daitezke? Aztekindik. Edo ez ditu aldatu behar? Gainbetze gauza aldatu behar dira, ez dakit, irakaskuntza, hezkuntza mailan nola dauden gauzak eta administrazioan eta ez ditut ongi ezagutzen, baina kanpotik ikusten duten pixarrarekin, ez dakit, agertzen dute gauza honitze, baina ez dakit. Hau jendea prestatuagoa, ez, gaur egun, eta segura eskina plaza horiek aterako liratek ez, baina ez dakit. Egiarren ez dakit, gai hori pixka bat eskapatzen zain nire. Guzti hori eskapatzen zaigu, nahiz eta jakin, gero ez dakigu ez, nola egin, baina batzutan ez. Diozuna ez, formakuntza igual ez da gauza bakarra ez, baina, behar da ez, eta gero azkenean bestela hori guztia geratzen da hor erdizka, ez? Pena bat da.
Bueno, badaki zerbait ekarri duzula guretzatzen, nik esan dizunez, platoa apaintzen dugula zuen gauzekin. Bai. Ez dakit Manesekin hitz egin duzun, berak ere ekarri zuen bera. Ez, enakin hemen, A ber, gero Teresak esplikatu dira, hemen zegoela. Txigatu dizute orduan. Txibatu dira, enakin Manese egonen zela. Egiaren, Mairun egon ginen zera. Ba hori da, ez? 2000 eta estrenatu genuen lemizko obra, eta bueno, hasiera izan zeneko horrela, eta gero obra batekin kateatu ginen, piztiak izena zuen, gaur gaina kateatutik aparte, kontu personala sartu ziren, eta taldeaneko egoera plof batean gelditu zen, ez? Eta orduan, egon ginen urte desente komentatu dudan bezala, kontu, konziliazioa, mila kontu, urte desente zera, sortu gabe, kateatuak ginen azkeneko obrarekin, personai desente zeuden kateatuta gainera, obra horretan tramankulo batera, eta 7 personaieko obra batzen, eta ez genuen lotzen antzinera ateitzia. Eta azkenen erabaki nuen, 7 personai horiek, personai bakarrean bihurtzea, eta monologo bat egiteanik, eta nik hori antzestea. Hori antzestu, zuzendu, moldatego dena egin nuen, orduan. Eta hori estrenatzarekin batera, bertze taldekideak animatu ziren, eta hasi ziren, segitu behar dugu taldearekin, eta ordutik berriz hartu genioen martxa Mairuko sorkuntzari, eta ordutik segitzen dugu pixko martxan, eta nik uste dut hori, obra hori talaka izan zen, obra hori taularatzea importantea izan zela gure taldearentzako, eta horregatik ekarri dut, orduan erabiltzen nuen kate horietako bat. Ze guai! Nik katea gustoko ditut pilo bat. Bai, kateak importanteak dire, Bai, kateatzeko, baina baita ere puskatzeko, eta antzerkian puskatzeko zerbait egotea beti importantea da, nire ustez. Eta, horregatik ekarri du katea. Primeran jarraiko dugu. Igual uste hemen, inguruan eta horre hortzea. Nahi duzuna. Nila... Eske soinua eta guztia. Bai. Nahi zaizkit katea, diozuna, izateko eta gero apurtzeko ere. Hori da. Ze guai. Eta apurketa hori beraz, apurketa horrekin jarraitzen duzue, esan duzun bezala. Bai. Segitzen dugu eta, momentu segitzeko asmoz. Hori etorkizunera begira ez dizu galdetu, baina zer duzu buruan? Proiekturen bat, edo jarraituko duzu martxa honetan, musika ogibidea antzerkia aixialdi edo plazer, edo nola? Bai, segitzen dut horretan, ogibidearekin gustoko dut, eta, egiaran musika eskoletan ere gerota arazo, zailtasun gerota handiago izaten diren, nik uste dut, baina, segituko dut aldudan bitartean ofizio honetan, txistu irakaslea bezala, segituko dut antzerki idazten, Lez Zulotekin, Martxeleta hauekin kolaboratzen segituko dut, orain ere beraien lan berrirako eskatu didate zerbait idaztea, eta idazten segituko dut, orain narrazio labur bat egin dut, eta ikusiko dut. Segituko dut holako gauzak egiten, pentsatze dut, eta Mairu segituko du antzinera. Ez zaizkizu ideiak agortzen, eta... Agortu ez dakit, agortu ez dira egiten, gero kontu da zure ideia jendeari interesgarrik iruditzea edo ez, hori bertze kontu da, baina, ez, segitzen dut ideak izaten eta segituko dut, pensatzen dut. Eta baduzu horrela ametxen bat, horrela ez dakit, igual, badakizula zaila dela betetzea, ez, baina gustatuko litzaidake ez dakit zer. Ez dut hola, ez naiz hola peluzerako gauza planteatu. Ez, egin, eta egiten duzu mitxartan joten sortzen eta bide berriak irekitzen, eta aukerak irekitzen dire egin ahala, ez, orduan. Ikusten du gehiago artisau figura horretan, ez, egin, eta, ikusiko da. Ofizio moduan, ez? Ofizio, bai. Bai, claro, ogibide ez, baina ofizio bezala ez, lanean jarraitu eta gero... Tari, bai. Aritza da importantea. Eta ez duzu ezer pentsatu noizbait izatea, estenatoki batean nahi dut noizbait piztina bat edo horrelako ura. Lako gauzak, bai, izaten dire, hau
obra hau egin nuena, pentsatzen, ostras, herrian bazago nola zabortegi handi bat, eta igual han bertan egin du, ekarko ditu ez tegize fokoak, baina. Idazterakoan egiaren, eta antzerki lan idazten dutenean, irudikatzen duzu gauza honitz, eta gero azkenin ikusten duzu gauzatzen aldena, egin dugu hau, dago. Baina, normalen ez da burutan duzuna. Noiz pasatzen duzu hobekien, idazterakoan. Antzerkia egiterakoan idazterakoan edo interpretatzerakoan, edo idazterakoan. Idazterakoan den ikusten duzu posible. Gero hasten geran saioetan eta gauz batzuk ezin dire, bertzatzuk egiten ez dute ongi funtzionatzen, behar dituzu aldatu, eta gero egiten duzu, alduzuna, ez? Orduan, disfrutatu gehien, idazten, orduan dena da posible. Eta idazteko teknika edo zure teknika propiori nola egin duzu? Irakurtzen, beste antzerki asko irakurtzen, edo beste zerbait ikusten, edo egiten eta egiten? Egiten izan da neko intuitu. Ez dut antzerki irakurtzen du, baina ez da irakurri dutela pila bat, edo ez ditut gido egintza ikastarorik ez dut egin, edo olako gauzak, formuko aldetik, importante da, baina nik zero. Nik uste dut neko modu intuitiboan izan dela, eta eginez, eta bai nabaritzen dut, badutela orain egiteko modu bat, baina, jaten naiz nolapat ere ideak gordetzen, gero ardatz bat bilatzen, eta horri batxetatzen olako albokate batzuk, albo zera, eta, hori joaten nahi sortzen nolapat ere antzerkia, ez dakit. Ez dakit ongi esplikatzen nola egiten duten, baina, Bai, egiosuna ez nahiko intuitiboki, ez duzu teknika horrela finko bat jarraitzen ez ezer. Eta gero, adibidez horrelako performantza eta horrelako, antzerki tipo modernoagoak edo, horrelakoak egingo zen dituzke, edo beti eramaten dituzue antzokira edo horrelako formatu, ala italiana egiten den formatu horretara. Bai, gehienetan egin dugu hori, antzokira, bertzatu zen tabernatara edo lako kalean egin izan dugu nuzpei zerbait, baina, gehiago aretorako antzerkia egin dugu. Bai, eta bertze gauzak ikusten ditut eta gustatzen zaizkite, baina gustu azkenean idazten duzu zuk ikusi nahiko zenuken hori, eta normalki da ez duzuna ikusten, orduan hori da. Honek egiten duena interesantia da, zergatik ez dugu ez, honek egiten du, zertako egin behar dugu, berak egiten badu. Orduan nik gustatzen zait aretoko, batez aretoko hori gustatzen zait, gela ilun batean gaudelako denak eta ikusten ispiluaren antzinen jartzen gara denak, eta gaude ondokoarekin, nago bakarrik, ari da niri buruz, baina honi buruz ere ari da, eta modu komunitario baten, nire bat aldi berean isolatu xamar batean, konpartitzen dugu momentu bat, eta hori da gustatzen zaitena. Eski horrelako, diot esan dakatuzu siluet, ez azkenean dantza kontemporaneoa egiten dutela, batzutan txaletan ere egin duzula zerbait, gero mezu politiko bat ere askotan bidaltzen duzuela, ez orduan, horrelako, performance azkenean askotan hori da, ez? Eta hori baina gero gehitzen, publikoarekiko harreman zuzen hori, eta ez? Horda esan dut, igual performance horrelako batean. Ez dut eraten, igual egingo ditugun, ez baita, ez dut... Ez duzu deskartatzen? Ez, deskartatu ezin da, deskartatu. Ez azkenien ez dakizu, ez deskartatu, momentu bakoitzan zer egin nahi duzun. Segun zein den gaia edo zein den duzun idea, gian gauza bat edo beste sortuko. Performatiboa izan behar da momentu horretan hori eskatuko du, hola izango da. Oso ongi, ja joango gara bukatzen, elkarrizketa, baina azkeneko galdera, egin dizu aurreko gonbidatuak, egiten dugu joku bat, aurreko gonbidatuak zuri eta zu hurrengo gonbidatuari, eta hau da galdera. Bizi guztian jarraitzeko asmoa, gutxi gora bera egin dizut, baina bizi guztia, luzea da. Bai, nik uste dut baietz. Bai, bizi naizen moduan, hola segituko dut, ezin duten arte edo gaixot arte edo, bai, segituko du gauzak egiten. Modu
gehiago, gutxigo, modu batera edo bertzera, bakoitzak aldun neurrian eta indarrak uzten dion moduan, bai, honetan, hola segitzeko asmoa, bai. Argi duzu. Primeran, eskertzekoa, ze behar dugu artea munduan. Orain zure txanda, gaizka, zerbait pentsatzeko eta hurrengoari uzteko. Ez dakizun orden, baina bai artista dela fijo. Orduan, Jode. hartu momentutxo bat, gainaz bidazlea zara, bera zerbait okurrituko zaizu. Baina kazetaria ez. Bueno, nik egingo dio galdera, zu bakarrik idatzi. Bueno. Ni ere ez naiz kazetaria, ni antzezlea naiz. Zu antzezlea zera? Bai. Ba. Vale. Formatua. Antzezten, nabil, antzezten. Formatua, bai, formatua. Zemen, Nafarroko? Ez, Edimburgon. Edimburgon ikasi nuen. Ostras. Zer suerte. Bai, gustora. Primeran, irakurriko dugu. Beste jarri bizu. Ostras, zein da zure esaldirik kutxunena? Vale, nire ez nuke jakingo. Hitza bai, baina esaldia pentsatu beharko du horrengoa. Pentsatuko duzu. Primeran, mila esker gaizka etortzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Eta zortean proiektu guztietan. Jarraituko dut, berze egiten duzuen urrengoan. Vale, eskerrik asko. Zuri. Vale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.